Aipatu dizu egun bezalaxe, zinemaldian gaur Nora euskarazko filma estrenatuko da, Zinemira sailean hain zuzen ere. Eta gurekin daukagu Lara Izagirre, bertako Noraren zuzendari eta ekoizlea. Ongi etorri, Lara. Eskerrik asko. Ekoizle Andrea. Bai. Ekoizle, gidoilari, zuzendari, gauza asko indotaz pelikula honetan. Bai, hainbeste gauza zergatik. Ba ez dakit, azkenean ekoiztetxe txiki bat ekosunean toketan datzu da nahitea. Eta, bueno, ekoizlearen zatia ez dut gomendatzen, sortzailean txako egi esan. Bai, ez dira oso batera garriak, ez dute mate batera garriak. Ez, eta egiten dago gora defendatzea ekoizle bezala zuk sortutako zerbait, danean zerbait oso intimoa edo... Bai, berez talka naturala da, ez, ekoizle eta sortzailearen artekoa. Torren zuk zure buruarekin egin duzu borroka, demora guztien. Bai, ez, bai, nola kudeatu dirua eta nola egin nahi zenuena. Nora, pelikula delikatua da, ez? Bai, uste du baietz. Zuk esango duzte, zer ikusi dozun eta... Bai, iritsi zait, lehen komentatzen nun, badago Frantzoa Zaganen liburu bat, bibolinek batzutan triskantzak sortzen dituzte. Los bibolines a veces hacen estragos. Eta pixkat hori, ez? Bibolina dela gauza delikatua bezala, baina botere handikoa izan daitekela. Eta horrela perzigitu dut zure pelikula. Jo, eskerrik asko, ze gauza polite. Bai? Bai, nik uste badekola asmo orokorra pelikularena da izatea oso harina, freskoa, errez ikusten dana, baina gero badekola azpitik beste mesu sakonago bat eta hor geratzen dana, edo bueno, holan, dekoz bi irakurketa edo geruza desberdinak, bai. Emakumeentzat eredu izan daiteke edo inspiratzaile edo inspirazio iturri izan daiteke? Jo, bai, izango zan hain polite izatea inspiratzaile, espero dut baietz, nik uste pelikularen galdera potolo honetako bat dela zer nahi dugu egin, baina zer nahi dugu egin gure burueri galdetzea, benetan, eta zintzotasunez, ez? Eta uste dut, emakumeok askotan ez dekogula aukerarik, aukera dekogunean ez dotzegula aukerarik emoten gure burueri benetan erantzun hori emoteko edo aurrera egiteko, eta nik uste Nora bere arruntasunetik, eta danez oso, ez dakit, gure modukoa edo nire modukoa, ez? Ba polite dela, emakume desberdinek ikustea, ze igual beragan ikusten dute aukera bat, beraiek ere egiteko nahi dutena, izango dela beste gauza bat, ez? Bai, personajeak badu antiheroi puntu bat, ez? Momentu baten ere antipatiko eta guzti, ez? Osa, ikusten duzu, zen eska desatxe gina, ez? Bestea, bueno, ez dugu spoilerik egingo, baina baditu momentu batzuk desatxe gina agertzen dena eta hori ere eskertzen da, ez? Nola bait, ez ikustea norbait personaje bat idealizatuko duzuna, ez? Edo gugandiko egun egongo dana. Bai, da, orain pelikulako aktoreak ikusi dute, teknikoak ere bai, eta nik oso ondo pasatu nuen bakoitzak kontatzen mazelan ikusten zuten Nora, ez? Eta bakoitzak esaten zen gauza desberdinak, eta batzu, guaua, super ondo, super maja, izango zen nire lagune, beste batzuk, ez? Osea, friki bat da, deko punto bat oso ume txikiena, eta azkenean, anegaz eraikin eguen, ane Picassoarekin, jorratzen ginen hori, ez? Non dago bere heldutasun maila eta bere zertarako da heldua eta zertarako ez. Eta horrek egiten du batzutan, pelikula ikusten duzuna esaten duzu. Baina nik uste dut bai danok dekogula pizkat hori, ez? Gauza batzuetan gauz baia maila baten edo, bueno, bizi izen duguz gauza gehiago eta eta gara helduagoak eta beste batzutan arrapetan dozkue lehenengoz eta... Bai, baina ondo dagoela hori ere baimentzea gure egin, ez? Bai, batzutan izen behar gara desatzegin. Ontze gogoratu naz, bai, bada batzutan desatzegin. Bai, ondo dagoz hori, esaten izan ez, anti hori, eroi puntu hori ematen dio eta... Eta ondo dago, baina, alere, ausardia handiko persona da. Baina, zuk erakutsi duzu ausardia hori, nolabait, beldurretik, oza, erakutsi duzu ez ausarta den persona, eta beldurrez beteta den persona, bere beldurrei aurre egiten, ez? Bai. Guk Noraren izakera erabakitzerak orduan, anerekin esaten otzen, bera ez da super ausarta, ez da jaiotzetik ausarta. Da hori oso ondo eslatzen da. Da bildurti, baina... Bada, gero, pelikula aurrera doan inean, bihurtzen da ausarta, baina bere erara, eta hori da nahi ginuna egin. Bai, eta hori oso ondo erakutsi duzu hori.
Eta horregatik da erraza identifikatzea nolabait, ez? Personaje horrekin. Ana aipatu duzuan Picasso, ze izan zen lehenengo oiloa, ala arrautza, ez nahi. Ze ane bera ere ilustratzailea da, marrazkilaria da. Bai. Eta orduan hori nola planteatu zenun? Bai, bueno, lehenengo San Gidoia, eta gero ezagutu neuen ane, etorri San Kastinera, aukeratu neuen, eta gero ba, berak lagundu duzten aldatzen gidoi hori. Orduan, bueno, Asi momentu batean, oloa eta rautza bihurtu zen gauza bardinen. Hasieratik zan marrazki laria, nora bera? Hasieratik zituen bidaia kuadernoak. Orduan, baina ez dakigu idatzi ziren hori edo? Hori da, ziren mixtoak hasiera baten, baina ja, eta esan izan erabaki erraza beretzat, ez? Esan dutzen, joan, emesuedez ilustratu nora. Osa, ilustrazio guztiak bereak dira. Bai, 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 bai. Azora garri. Eta bide oso polita izan zen, berak egin zeuen, ilustratzaileen ana, eta berak proposatzen zituen gauzak norarentzat izan ziren guretzat modu bat ulertzeko nora. Ordan pertsonaia aurkitzeko. Ze ane urrundu zan pizkat berak egiten duen ba, ilustrazio lan horretaz, eta ea norak zer egingo lukeen elkarrizket. Aktore bezala orduan nola interpretatuko luke marrazkilaria den norbait, baina bera ez dana, noski? Hori oso ariketa interesgarria iritzen zait, aktore bat entzat. Bai, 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 eta ausarta be, bai. Zaten dozten nik inoz ez neuzen ingo honek akuarielak, pelikularen hasierako. Ez da bere erremainta arruntena, ez? Eta baina esaten dozten, baina norak bai, eta erabiliko zeuzen kolore guztiek, eta ez dakiz zer, eta horregatik hasierako ilustrazio horiek dire ba, dana batera, ez? Koloreak aipatu dituzu, eta kolorea oso, oso zainduta dago, ez? Bat, rodaje baten dagoenean, ez da konturatzen, ez gero emango dioten tratamendua edo, ez? No? Eta iruditzen zait koloreak garrantzia handia daukala, edo? Bai. Beitu, hori dator alde batetik, Un otoño sin Berlín pelikulan, kolore guztiak apaldu genituen. Bai, iluna guazan, ez da. Eta udazkeneko koloreak, hori marroizkak, dana san, hola, suabetxora, eta pelikula honetan nahi nuen egin gauza bat ezberdina zentzu horretan. Eta horregatik esan ginen, venga, ba, kolorea atope. Gero, apur bat bildurtzen nintzen, ez? Ikusten nuen dana deko kolorea pelikulan, ez? Bai, bai. Baina, bai, urdina da oso protagonista, bueno, kotxearen kolorea gure paisaiean, bebai, itxasoa, zerua, berdea, ere bai, eta gero kontrastatzen dugu elementu desberdinekin, eta dira magentak edo laranjak noraren erropetan askotan, edo kanpindenda, dala horia, eta dago joko hori. Osa ez da beti kolore bat, eta oso... Paleta bakarra ez da, baina bai oso zainduta dagoen zerbait. Bai, hori lagundu doztien, bueno, Gaizka Brullo Bargazki zuzendariak, eta gero Izaskun Urkijo egin zuen kriston lana, ez? Erropakin. Arte zuzendariak, eta gero iratzek ere bai, erropak ere dana. Ez que bai usteot lortu dugula oso oreka polita, departamentu desberdinen artean, eta emoten dugula dala bat. Bai. Eta hori ez da erreza. Emakume asko dago, bertan lanean, lantaldean, eta nahi da, noski? Bai. Un otoño sin Berlinetik ja taldea izan zen nahiko, bueno, parekatua, ez? Eta ekin dugu zein ja emakume asko. Eta oraingo honetan, pizkate gogo eta gini, zegoeratan gauzen emakumeak eta bai, alizen duten danetan aukera emon dut. Eta oso ondo, eta pozik nau, deskubritu dutazen talentu berriekaz. Eta bai, eta gero historioan berriro emakume protagonista bat, eta horrek ekarri duz beste... Bueno, beste begirada batzuk, bai. Importantea da, gainera, nora personajeak emakumeekin daukan harremana. Emakume batzuk topatzen ditu, road trip bada, berez, eta orduan emakume batzuk topatzen ditu bidean, eta garrantzia handia dute emakume horiek, ez? Nez eta denbora gutxi pasa beraiekin, badute, beraiek, oza, norak berak uzten die zerbait beraiei eta beraiek ematen diote, ez? Itziarritu inokin daugan ez dena hori, surrealista xamarra dana, eta oso ondo enkajatzen duena baitera. Bai, bada hor, bai, ez dakit ez da izen oso voluntarioa idazteko orduan, eta zer ekartzen dutzen pertsonaia bakoitzak berari eta hori, baina bai uste dut ikusten duen edo elkartzen den emakume bakoitzak erakusten dutzela zerbait, ez? Batzuk bihurtzen dira pizkat eredu, eta beste batzuk erakusten dutzie zer ez, ez? Eta hor badabil, baina
gustetan daztena da, pelikula honetan inorez dela oso perfektua. Bakoitza deko zela bera gauzak, ez? Eta nora dabil hor, ba, pizkate eredu bila. Eta azkenean, konturatzen den arte, ba, ba ez duela behar, eredurik berak tope behar duela bere modua. Dai, momentu baten, espektatiba zapuzten zaioera bat, zaizkio, berez hartu du kotxea, bidai hori egin du Euskal Herriko kostaldean zehar, eta espektatiba batekin, edo helburu batekin, ez? Eta hori, azkenean espektatiba hori nola zapuzten zaion ikustea ere, ikusle bezala, ez zu, neska, merezi duzu, ez? Osa, gaixua, baina, jore, hobeto pentsatzen zen aukan. Bai, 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 bai. Ez nik uste dut hori dela irakurketa ona, ze azkenean nik hori ikusten dut dela bere subkonstienteak eroaten dutze erabaki txarrak hartzera momentu batetik aurrera bata bestearen atzetik. Baina gero direla erabaki onak. Azkenean bai. Behar zegoen ba, gauza desberdinei aurre egin, eta bueno, ba, batzutan aurre egiten dozu zenean ba, horri denpora luzean zehar aurre inbarikitzio zuzen gauzak, ba, bueno, ez da izeten erreza. Eta bai, ba, momentu batetik aurrera hasten da, bata bestearen atzetik, eta bai. Eta bai. Eta, bueno, zuk esaten duzuna ez, gauza txarrek batzutan gauza honak ere ekartzen dituztela, bai. Ez nola bait? Hau ezten du, krisi baten dagoelako nola bait, ez? Hogeita hamar urteko, urte inguruko krisi horretan, ez du rol, betiko rola bete nahi, ez? Bere inguruan badaude olako ereduak, baina berak ez du horrela. Eta bere burua bilatzera edo, dijoan joan nolabait. Bai, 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 bai. Hori da, azkenean oso ondo laburtu duzu. zure buruarekin edo badauka zer ikusirik edo? Bai, bueno, bai, seguro, ez? Azkenean idazten dozunean, nik idazten duten moduan, ba, beti da hor nire bizitzan zati bat, eta ala. Baina ez dut oso kostienteki egiten, ez? Baina, bai, nire ustez hori garrantzitsua da. Ez, ni igual ez nasentitzen nora bezain galduta momentu honetan, baina bai egon nintzen momentu batean, orduan bai deko nik bizitako gauzetatik, bueno, ba, zerbait, ez? Baina bai guztetan dazte hori, ez? Bidea aurkitzearen gauza hori, ez? Ez dazte guztetan bizitzan egotean geldi, leku batean, edo, bueno, ni inoz ez nahi sentitzen eroso. Erabaki dutenan zer egin eta nahuenan egiten ja, amaitu da magia guztia, eta nahi dut beste gauza bat, edo, ez dakit, orduan izaten da gatza niretzat. Adibidez, nora pelikularen hasieran dago, ba, bere herrian, familiarekin, eta ez dago txarto, guztiz txarto, horregatik hori da, ez? Zenba jente dauen, ez dauena soriontzu, baina ez dauena guztiz txarto. Bai, eta ez dauzen ez... Komfort zona horretan edo. Hori da, eta ez dana irteten hortik, ez? Eta ni ustez pelikula dekon lotura nigaz da hori, ez? Gogoratzen dozte, begiratu zube bain non zauzen, eta ze erabaki hartzen dozu zen hortik urtetako edo ez, ez? Bai, une oro galdetzea zure buruari non zauden, ez? Bai, bueno, une oro... Bueno, baina bai, presente aukitea eta noizean behin esatea, bueno, ba, begira. Bai, ze batzutan hain azkar doa bizitza eta bai. Dana, esarela konturatzen. Bai, oso personaje importantea da zentzu hortan, noraren erabaki hori hartzeko orduan, beraitu narena. Eta kuriosoa da nola islatzen duzun aitona bilobaren arteko generazio bat, osea belaunaldi bat salto egin eta bai hori importanteak izan ziren zuretzat gainera aipatzen, osea dedikatu hori ere zure aitona monentza da. Bai. Importanteak izan ziren zure aitona monentza. Ez emozionatuko. Bueno, zilegi da, eh? Ez, bai oso. Dana gainera, bueno, amama bat ez neuen ezagutu, baina aitite bizi zen zan guretzean, 17 urte aukin ausen arte. Eta beste aitite eta mama, ba, bueno, mama hor dau bizirik, esan dut zete torteko, estrenora, baina esan dut ez, ni hablar. Koronavirusarekin ez ez. Ai, bueno, pues. Eta esan dut, bueno, ba, badeko bere adina eta azkenean bere erabaki da. Baina bai, izen diez oso garrantzituak eta nino, badirez. Eta bai, batzutan iruditzen dazte, dala beste harreman mota bat, aukera dekozunean benetan ezagutzeko eta ba ez dira zure gurasoak, orduen beste leku batzutatik egitzen dut zuen, bai, ez? Eta nik be bai eureri nire bizitzan, eta bai nahi nioen egin zeuzer, ba omen aldi txiki bat edo zeuzer, ez? Bai beti egon da hor eta niretzat izen da garrantzitzue. Eta batzutan emoten dugu bai bizitzan pertsona nagusi bat hiltzen danean, dolua
ez dala existitzen, ez? Eta, bueno, nagusi esan, ley de vida, eta ala. Eta bueno, niretzat ez da izen, hola, niretzat izen direz, bueno, oso pertsona importanteak eta bardin da hil izan bat direz, ere, Iruro eta marrurtegaz edo laro eta marregaz, ez? Orduan, hori bebai, guztetan dazten... Bai. Hector Alterio da, aitonaren egiten duena, osea, ze. Zer, a ber, zer esango doztezu. Bueno, zoriona, lortzea gatik, ez? Lujo bada, ez? Bai. Pentsatzen dut. Bueno, niretzako ja amets bat. Lortu ginunean bera etortzea pelikulara. Bai, izazan dana gainera hemen eginen zinemaldien koprodukzio foroan Latinoamerikarekin, eta horra zeginen pentsatzen, ba, igual, Aitite, ba, Latinoamerikako Aitite bateko, bueno, ba, ondo ingotzela pelikulari. Eta hor, bueno, ba, berbetan ez dakizzer, baina nor, ez dakizzer, ez dugu esagutzen inor, bester, nesketanik esan egon, bueno, munduko aktorerik onera da Hector Alterio. Eta dana gule guan dor, bueno. Bueno, sorpresa. Vale, vale. Eta esan egon, bueno, ba, Hector Alterio, ba, eta orduan hasi ginen, ba, pizkat begiratzen, adibidez ez genekien bizizala Madrilen. Eta orduan hartu nioen eta idatzi notzen eskutitz bat, eskuz, eta bidali notzen un otoño sin Berlinen DVD-a. Eta berak deitu dozten, berak ez deko mugikorrik, dituzten etxeko mobiletik. Bueno, etxeko... Telefonotik, fijotik. Fijotik. Eta hartu neuen eta... Querida... Tania, Hector Alterio... Eta esan dozten, ba, asko gustatu zitzaiola un otoño sin Berlin, eta aktoren lana oso nasala. Un otoño sin Berlinen. Eta orduan, ba, bera presegoela, ba, lan egiteko, agian, ba, gustatzen bazitzaion gidoia eta agenteak, ba, bueno, diru kontua diru kontu batera etzen bazan, zanazten, baina bera gati guazan, ba, konfiantza zeukala nire lanean, zuzendari bezala, aktorekin egin nuen lanaren. Horregat, hori esan barri, zuntzi importantea den, aktore ontzat, egotea zuzendari bat aktoren lana zaintzen duena. Azkenean hori da geratzen dena, ez? Nik uste urtetan euskal zineman edo sensazio hori daukat, ez dala inbeste zaindu aktoren lana, osea, aktorek, batzuk, zuzendari batzuk hori esaten dute gainera, bueno, a ber, aktoreak egin dezala bere lana, suposatzen da badakila, ez? Baina nik uste hori gabezia badala nola baita, ez? Osea, zuzendari on batek, nire ustez, ondo zuzentzen ditu aktoreak lortzeko berak nahi duena. Bai, nik konturatu nahaz, o nino gaur egun un otoño sin Berlinen aktorekin egindako lan horrek sari asko moten doztez, ez? Ba, dator zakin hor, bai, noski, zuki zin un otoño sin Berlinen, eta beti dator, edo gehienetan dator, aktoren lanari lotuta, zen lan egin nuen, eta hortik, ez? Eta bai, nik uste aktoren txako, eta orain, pelikula hau eta gero egiten badu beste casting bat, emakume gazte bat entzat, bihurtuko nahaz, ja, ze... Hane eta Irene dauz super eskertutez, ez dauz horrelako protagonistak eta gero hilabeteak lanean, askatasun guztiera ikitzeko pertsonaian irekin, gero azkenan oso polite da, eta da niri gehien guztian daztena. Eta Hector Alterio dago pelikulan hori oso ondo egin nuelako un otoño sin Berlinen. Ba, zorionak. Bai, eta niretzat izen da, ez dakiz lan esan segin zuen pelikula laro eta marrurterekin. Bai. Eta ikustea zer dan, bueno, esketana, oza, ulertzen dozu zer dan ofizio bat. Bai. Ez? Zelan, esket, da oso ona, dau beste, nik ikusten nuen eta badau estena bat lurrean dagoena, ez? Eta toma bakoitzean, ezin nuen zineztu, antzesten dauela. Eta ordin joaten nintzen, eta, Hector, estaz bien? Eta me mira zitu. Claro, estoy actuando, digo. Gorka Cornejo eskritarekin horrezaten, ez? Baina dana ondo doa. Hectorekin, seguro ez dauela txarto. Eta ez ez, beren lan egiten dago, tani, bale, bale. Bai, oso polita. Hector zenukan, eta gero zenuzkan, bueno, daude pelikulan, zenuzkan. Zureak balira bezala. Ume batzuk, iru. Bai. Eta deigarri egiten zait, zenik lehen, oza, umekin lan egin dut, eta oso gauza zaila iruditzen zait. Eta oso natural daude. Nola lortu duzu hori, naturaltasun hori? Bueno, ba, aukeraketatik eure direz nahiko olakoak. Eta gero gonda hor Naiara Carmona egiten duena pelikulan, bere amaren lana, baina gero lantaldean izan da beraien koutza. Orduan, bueno, ba...
ez da izan erresa. Eske zer, maila horretara heltzea ze hola negoteko kamera aurrean ba askotan egon bar dira horrela kamera atzean ere bai eta hori bai izaten da zaila. Bai, izaten da zaila. Gestionatzeko. Baina gero emaitza bada polita, ez? Ikusten dozuz ba bere horretan eta. Bai, bai, oso oso ondo egina dago. Ba, hori dana da nik lagundu dotzet, baina Naiara, Naiararen, bai. Ba, esai duzu. Orduan, un otoño sin Berlín, hau pelikula hau da tierra da, esan dezakegu. Urrangoa ze izango da negukoa. Seguro. Tokatzen da, ez? Ze proiektu daukazu buruan behintzat. Edo bueno, ze gustatuko litzaizuk egitea. Ez dekot ezer, benetan oin momentuen nahi dutena da, ja erakutsi pelikula eta disfrutatu. Bai, eta deskansatu. Bai, eta pizka deskansatu. Bai, baina oso prozesu, jendeak ez du pentsatzen pelikula bat egitea sekulako urtetako prozesua dela, ez? Bai. Gidoia dazten dezunetik, finantziazioa bilatu. Zenbat urte, osea, noiz hasi zinen hau egiten? Bale, lehengo gidoia da 2016. Pentsa, la urte. Bai. Ez, denbora eskardoa eta emoten dugu ezetz, baina bai. Eta hori nahi dut nik dekot oso oroitzapen ona un otoño sin Berlín ba, jentearekin ba, konpartitzearena, oso ona. Ba, hori zazan niretzako pelikularen gauza politenetakoa. Lehenengoa zen eta arrakasta itzela izan zuen gainera. Bueno. Ahondia, da jentea. Bueno, apur bat. Bastante. Bai, bai, ez? Bai, bai, zona ahondikoa izan zen, esango nuke. Baina niri hori gehien guzti dazten izan zen hori, gertuko harreman hori eta jentearen entzutea baser iruditu zitzaion eta eta orduen hori nahi dotein. Eta ongo naz urte bat hori egiten. Osondo. A ber, bueno, gero zinearetotara baya, ian os estrenatzen dan eta hori dana, baina nire helburua da hori. Eta badekotaz gauza burue, baina ez dakit momentu honetan zein izango dan ideia guzti horietatik ingo duena, plaf. Edo igual bat bez. Baina, igual bat bez. Me retiro. Ba, ikusiko duzu, bat batean, argia ikusiko duzu, au, honetaz hitz egin. Bai, bai. Ez, eta batzutan. Me retiro ez dut uste. Ez dut uste. Batzutan emoten duz gogoa. Ba, ella da. Bai, bai. Esta... Demora guztian ematen du gogoa, baina segura ez. Zinemaldien emoten du danako zupulite, baina gero da eguneroko lana bai, ordu asko eta... Eta frustrazioari aurre egin behar izate baitere ez. Bai, bai. Finantziadak eta batzutan ez dela bat erraza. Ateak jo eta ez zabaldu. Bai, edo ateak jo eta horrela zabaldu, txiki-txiki. Eta esan zer egiten doz hartzen, asun azartzen. Bai. Azkeneko galdera bezala, bueno, hemeneko lehendakaria zara. Bai. Emakume bezala, gehiago tokatu zaizu borrokatzea, zuk uste? Bai. Hala da, ez? Hala da, bai. Ez dut eta salduko. Igual un otoño sin Berlinen garaian, emango notzun esplikazio bat, esango notzun, bai, edo, agian zalantzaren bat izan. Bai, edo daturen bat emango zeneak, bai. Orain ez, orain ez atzen dut. Ikusen zunezko eskoletatik ateratzen dira lelaunek ez, bai, baina orain. Bai, bidea zailagoa da, gaur egun asko zere zailagoa. Emako behizateagatik. Bai. Eta ez bakarri zuzenari lanetan ibiltzeko, baizik eta zinemari lotutako iar alor guztietan. Orduen, bueno, behar dugu emakume gehia, eta ia purka-purka bidea errezten dan. Baina nik gogoratzen dut un otoño sin Berlinena aurkezpenean, Victoria Eugenian, zan euskal zinemaren gala, eta nik esan eguen orduen, esan eguen, ea hemen zaudeten ekoizleok emoten dozu esen aukera gehiago, datozen emakume zuzendari berriei, ez? Eta bost urtetan, ez dut zut esango zenbakia, baina pentsatu, ia zenbat emakume zuzendari berri haukin dugu zen Euskal Herrian. Fikzioa egiten. Eta erantzun horregaz, ja... Luze metraiak egiten, ez zaitu horrela burura etortzen... Ez da bat? Ba daude... Egal, egon... Ba dago Jaione Kanborda, baina egin du kanpoan. Eta dago... beste neska bat, dala Alice, ez dakiz zer dauka izan artistikoa, eta egin zuen pelikula bat ingeles ez, da bilbotarra, baina ere bai egin zuen Bartzelona, orduan, bueno, euskal zinemak igual, bestu behar ditu pizkatzo bat emakumeak, lehenengo eta behin, hausartu daitezen, proiektuak aurkezten eta aurrera eramaten, eta bigarrenik ez daitezen joan beste leku batera pelikulak egiten. Bueno, Lara, plazer bat izan da, zurekin hemen egotea. Jarrituko nuke gauzetaz hitz egiten, eta zure pelikulari buruzko iritzi ematen, baina ezakontu. Bai. Egun topera zabiltza egun egotan, elkarrizketak eta ematen. Pilu bat. Bueno, disfrutatu. Bai. Eta mila esker etortzea batik. Bueno, zueri.